bazen behin Santurtziko emakume talde feminista bat, oso haserre zegoena. Euskal Herrian etengabe hainbat eraso sexista gertatzen ari zirelako. Argi zeukaten, zer egin behar zutela, eraso hoiei erantzuteko. Emakume feministak martxan jarri ziren. Kontzentrak burutzen zituzten, eraso bat zegoen bakoitzean. Santurtziko emakumeak bilduz aldarrikapen bat eginez, erasoen aurrean hortzak erakutziko zituztela. Hala ere, matxismoak emakumeak hiltzen eta erasotzen jarraitzen zuen. Oraingoan, Santurtzin bertan 3 eraso saiakera egonez. Honek ezin du horrela jarraitu, errepikatzen zuten etengabe. Pausu bat aurrerago joan behar gara. Azaroak 25, emakumeenganako indarkeriaren aurkako eguna, laizter zenez, ekintza bat proposatu zuten. Azaroak 24 gauaz, kalera atera ziren, herriko paretak margostera. Eraildako emakumeen izenak idatzi zituzten. Autodefentsa feministaren deia egin zuten. Hortzak erakutsi zituzten. Baina bat-batean polizia agertu zen. Nino, Nino, Nino. Identifíquese. ¿Por qué? Esto es un delito. No lo es. Nos están matando y no nos vamos a callar. Identifíquese. ¿Por qué no persiguen a los agresores y sí a las que damos respuesta? Identifíquese. Poliziak emakumea identifikatu zuen. 3 hilabete geroago, gutun bat heldu zitzaien. Udaleku gutuna. Izuna. Bertan, falta larritzat jo zuten emakumeek egindako pintadak. Naiz eta aldarrikapen politikoak izan. 1.500, 3.000 euroko izuna izan zen. Zoritxarrez, hau ez da ipuin bat. Hau errealitatea da. Nos matan, nos silencian y nos criminalizan. Baina erasoen aurrean hortzak erakusten jarraituko dugu.